Jairik jai ibiliko gara ondorengo minutuetan, etorriko dira herrietako jai nagusiak, baina aurretik eta urtero moduan, auzorik auzo ere egiten ari dira eta hasita daude San Andresen, Olabartan eta Elorregin izan dira jaiak astebukaera honetan, kasuren batean edo bestean ez dira amaitu gainera, izan ere maiatzaren batean ere izango dituzte ekintza gehiago, eta festaz festa eta jairik jai ibili da asteburu honetan Amaia Ramirez Dokariz Kortabarria, lankidea ongi etorri Amaia. Atzalde honarrai. Zer nolako asteburua izan duzu? Zeuk esan bezala, jairiz jai. Ibili naiz, lanian egon ordez, San Andresko, Olabartako eta Elorregiko jaixetan ibiliga gaurko, egu bakoitzean, hasi zielako. Ez da tratu txarra egin duzuna, tira, eta zer nolako giroa topau duzu auzo hauetan? Kasu honetan gehu zapatuan ibili ginen jai horretan, San Andresera joan ginen lehenengo, zapatu goizian. Izan zen hori aurreko egunean egon da zegoen ja pregoia, aurpegi margoketak, buru handia, gauian gozategi egon zen, eta pixa bixamon giroak inen ginoan geuk topoian, eguerdi alde hortarako ja giroa berotzen, hasitza zegoen. Eta topatu zen dituen gaztetxo hauek marrazten? Ez horre justo hori eguakitzekoak izan ziren, eta geuk topau ginutzen ari xau izan ziren, harri jasotzaileak eta aizkolarixak hor Iruki plazan erakustalditxo bat, inzeben eurisa baldin bazi arduan be, baina dozenaka herritxar elkartu ziren horrek ikusten, eta baitxa antolakuntzako kide batzuk be, eta injustu geuk antolakuntzako batzukin berbaitzeko aukera eukikinoan, erak esan zozkoen giro politxa egon zala aurreko egunetan, baina horretarako aurrelana bidala, eta hori bera esan dugu Maitan Etorriziot antolakuntzako kideak. Dexente hilabete goiezia jaixak prestatzen, ze lan mordo badau atzetik, azaroan hasten gara jaixak antolatzen, eta gutxi batzuk zelan garenez, hori, lana asko dau itxeko. Orduan animatzen dugu jentiari baldin badau laguntzia, ero batzordia sartzia, edo azkenian auzua aurrera eramateko goza bada. Tira, Zapigorria lepoan Maitane, eta tira, harri jasotzaileak barkatu, aizkolariak ikusi ditugu irudi horietan, baina gehiago ere izan zen, ez da, San Andresen zapatuan? Hori da, bai, alboko plazan justu pulpua jateko aukeria zegoen, han pulpua bertan kozinatzen zebitzelako bertara, horretara propio jundako batzuk, eta arabe gerturatu ginen. Probatu altzen nuen, goxo altzegoen? Guk ez ginoan probatzeko aukeraik euki, dana da, auzokide batzuk, herritxar batzuk bazeren bertan, goxua zeuala esan zozkoen, baina horrezkan, auzotako jaixen eta inguruan ibili ziren izketan, eta hau da, esan zozkoenak auzotako jaixen inguruan. Herriaren, kulturaren eta auzoaren beharra dago pixka bat, eta uste dut aurten atari dezentek hartu dutela parte, baita establezimentu guztiek ere, eta ondo dago. Ni adibidez usaetxen be badaukogu gure jaiak, batzuetan zarata gehiegi, baina importantea da auzoetan be jaiak mandantzea eta ekintzak eta oin dago harri jasotzaileak eta beste ekintza batzuk, eta bai, importantea da, bai. Gero, San Juanak eta Santo Tomasak be, importantea. Tira, giro derren ikusten ditugu horre auzotarrak, baina gertaera lazgarririk ere izan da, ez da, San Andresko jaietan? Bai, justu hori zapatu goizian izan zen, bi gizonezko kalian lanian zebitzen bi udal langilei eraso inzotzen, esan bezala zapatu goizian izan zen hori oso larritzat jodabe gertakarixa bai San Andresko jai batzordia, San Andresko auzo alkatetzak eta Arrasateko udalak nolabait azpimarrauta edo bizikidetzan eta errespetuan oinarritutako jai eredua dela, eurak defendatzen da bena. Bai, zalantzari gabe olakoak sobrandare eta tira, jarraitu dezagun baina jaien bueltan izan ere ez dira bukatu, ez da? Oraindik ere badago festa egongo da festa giroa San Andresen? Bai, Maitan Etorrizio jai batzordeko kidea berak esan zozku, maiatzan batian be, etzi eguaztenian egongo dela zerrina, goizian kurtze txikira ingo dabe irteera bat, eta gero egongo dia, poteo herrikoia, nagusien bazkarixa eta baitxa komedia ikuskizun bat be. Oso ondo, eta Arrasateko San Andres auzotik okerrezpanago oinati aldera egin zenuten, ez da? Bai, zuzenian jungien Olabartako auzora, horbe uakitzean hasi zien jaixak, buru handixak gozien, txoimaruak oinatin esaten dan bezala, kale jira bat, eta justu esan bezala geu zapatu eguerdirako junginen
Momentu horretan, ez zegoen giro handiri, baina elkarte gastronomikoan topoen ginoan auzotar batzukin, bazkeixa eta prestatzen zebitzen eta eurekin hitz egiteko aukera eduki ginoen momentu horretan. Lanpetuta ikusten ditugu hortxe, halakoetan zer nolako menuak eta prestatzen dira, inbeste jendearentzako direnean? Bai, geue sartu genian ikusi ginoan bete-bete inja sukalde hori, janariz beteta, baina euretako batekin hitz egiteko aukera eduki ginoan menu horren inguruan, eta hau da Miren Tatiegi jai batzordeko kideak esandakoa. Gaur daku lehenengo pikaiteko gildak, geho menestria gertatu du, karrillerak eta aurreti lehatza almejakin. Dago postrea, sorpresa, a ber, zeurteten dan. Zenbatendako prestatu duzu edo gaur zenbat batuko zaten behin bazkaltzeko? Gaur 3 eta 5 bat edola esango neke gutxi gora era, bai. Eta hola esen espero dudanak agerketia, batzu bixamonak inbestatu bixamon barik, baina, mentzet apetitua baldin badakoi, guk emungo xau jaten. Badirudi ez zela jatekorik falta izan, Olabartako bazkari horretan, dena den, uste dut gainera, eta oinati ospetsua da, auzo dituzten jaiengatik lehenengoak direla honek, ezta? Bai, lehenengoak eta lehenengotarikoak behintzat bai Mirenek berak esan zozkoen, gaina guztoz hartzen diela alako jaixak, gogoz, eta hemendik aurrea karreri hartzia bestik ez dela falta. Eta kasu honetan eta Olabarta moduko auzo batean norri biltzen da antolaketa lanetan? Olabartan adibidez, bi batzorde edo esan digune zebitzela lanean, batetik auzo batzordia bera eta bestetik gaztien batzordia nobintza gazte talde bat, pixkate kontzertuak antolatzeko, baita aipatu dituen bazkariak, bertsolariak, dantzak eta halako kontuak. Talde ederra ikusten dugu hor iruditan, eta tira, Olabartan bereziak izaten dira pilota partidak, ezta? Frontoia bera oso berezia dalako. Bai, hori da, frontoia bera, elizpe baten dagoen frontoia da, 3 pareta dune frontoia iruditzen. Ikusi geinken bezala, zapatuan justo finalerdixak jokatzen zebitzen pilotar horrek eta beste hainbeste, eta guk iniko derle pilotarixak hitz egiteko aukere eduki ginoan, pixkat frontoi honen berezitasunan inguruan. Hemen elizpeian egotik azkenien bakopean berezitasuna, hola trinkete tankerako zehoz izalekela esan geke, azkenien 3 paretakin, eta hori, behin jokuan zauzela azkenien hemen arau bakarrentakoa, aurreko paretia jotea. Hortan zentzu hortan, bako berezitasun, aparteko berezitasun bat, eta zentzu hortan, dan ondako bastante frontoi kutxuna edo bintza berezia izaten da guretako. Frontoi berezia, kutxuna oinatiarrendako, finalerdia jokatu zirela aipatu duzu, finalak noiz dira ba? Hori behetzi izango da, maiatzan batean, eguaztenian, gonbidapena luzatu dau Iñigok bera parte hartzera baino ikustera joateko, horrez gain egun horretan egongo dira mesia, luntxa, dantzia eta mus txapelketa, eta hoxe, gonbidapena. Tira, eta Olabartako jaietan egon ostean egintzen duten aurrera, ez da? Bai, kasu honetan, elorregira jo ginen, Olabartan ikusi ditu bazkeixa prestatzen zebitzela, eta elorregin bazkaltzeko hor puntuan zebitzen 3 bertsolarik, bertso batzuk bota zuitzen bazkaldu horretik, Anezoa Zubizkar Aitortatik eta Angel Mari Peñagarikanok, eta behin nolabait erek bertso horre botatakoan bazkaltzen, hasi zien auzotar guztiak. Eta izan altzen duten, haiekin hitz egiteko aukera, Maia? Bikin behintzat bai kamera aurrera animatu zienekin, eta horretako bat izan zen Josu Osa, Elorrigiko auzo alkatea. Zer moduz jundia, oin artekoak? Momentuz nahiko ondo. Atzo txopoi gore eukin nion, eta ero afaixe eta bastante ondo. Eta antolakuntzai eta dago kixonian nola ibilizate pixkate jai honek eta antolatzen? Bai, kontzertetako da bastante larri, jende gutxiga eta nahiko larri, baina, nik uste dut aurreateak agula. Eta ezkertzen da igual alako egun bat ospatzia auzuan pixkat auzotarrak batzeko edo? Bai, hori, azkenia zuk esan duzuna. Hemen baserrixetan biziga gehixenok eta holako egun bat juntatzeko eta ondo torta. Ez dakit gero urtean zehar eukitzen duzuen alako beste egunik edo aitzakia horri batzeko? Baten batzuk egitzen gau, baina gutxi jaten. Eta aprobetsatzen gau jaixak hori batzeko eta... Hor entzun ditu Josune hitzak, baina horrez gain lehen aurreratu du beste auzokide batekin hitz egiteko aukera eduki ginuen Felix Zubia izan da kasu honetan, eta pixka jaien ondik norako ez eta hitz egin dozku. Lehenengo eta behin, jaixak, nork inbindatuakoa dan, jaixak itxia, eta hemen Elorregi auzua izan arren, San Prudentzio dau hor, Eliza barruan, eta haren omenez azitzako jaixa die, eta gu inuna da jarretxu, lehen erabatera itxezan, erromeixak, eta
hiru herritxako biderikurutzera bat danez, elkartzezan nahiko jente ona. Eta hori, hori diferentetxoa bezala jaixak, baina hori. Aportazio txiki bat eta aldena, ez jente gutxi gare hemen, antolatzeko eta danerako, baina, parien tokatzea jakuno, inen bihar. Gutxi dira, baina antolatzen dituzte ez dute gutxik egiten, eta nire hurrengoa dela, San Prudentzio jaiak izanik pentsatzekoa da, amaitu direla jai hauek ez beste bi kasuen moduan, ez da? Hori da, bai, atzo bertan bukatu ziren, domekakin, eta hurrengo urtera arte behintzat ez da alakoik izangoan. Maia, mila esker, izan zara leku askotan, eta ekarri diguzu, egindako kronikatxoa. Zeuri, larraitz. Hurrengora arte. Gero arte.